Nire izena Beñat Jatxenbarek Irizar da, 26 urte ditut eta Ormaiztegi erra naiz, Goierrikoa. Ikusentzunezko komunikazioan lizentziatu nintzen, Eskoriatzako UESI fakultatean. Karrera honen helburu nagusia komunikazioan eta informazioan jarduteko profil balioan hitza eta multimedia sortzean datza, prestakuntza teorikoa eta praktikoa uztartuz. Bideo zein argazki kameren erabilera, irudiak hartu osteko edizioa, zinema, narratiba eta gidoigintza, hizkuntzaren erabilera, sare sozialen kudeaketa, irratilana, soinua eta argiztapena, albisten erredakzioa eta beste hainbat kompetentzia landu genituen. Burututako praktikak eta karrera amaierako proiektuak islatzen dute hori. Praktikak Xiberoko Hotzan egin dituen, Maulen, eta irratirako hainbat erreportai egiteaz gain webgunerako bideoak ere egiten dituen, baita elkarrizketak ere. Karrera amaierako proiektuan, aldiz, dokumental baten ekoizpen prozesu osoa burutu nuen. Harremanak egin, gidoi zein hildo narratiboa zehaztu, grabatu, soinua eta argia zarduratu eta azkenik editatu eta irakasleen aurrean aurkeztu eta defendatu. Karrera honetan ikasitakoari diseinatzaile grafikoaren profila erantsi nahi izan nion eta horregatik jo nuen Donostiako Zeinpro lanbide heziketa eskolara. Bertan, diseinu grafikoko goi gradua egitea aberasgarria suertatu zitzaidan hainbat ezagutza indartu eta berriak barneratzeko. Hala nola, webguneak sortu eta kudeatzea, aldizkarien maketazioa, diseinu vektorialak egiteko gaitasuna, argazkien trataera, animazioak edota serigrafia. Diseinatzaile grafiko moduan, Gatxiken komunikazio kooperatiban egin nituen praktikak, eta bertan aurretik aipatutako kompetentziak landu nituen. Behin ikasketak amaituta, hiru hilabete igaro nituen Iratzar Fundazioan lanean, Korapiloa deituriko proiektuan. Denbora horretan zehar, landu beharreko gaiaren inguruan dokumentatu, elkarrizketak prestatu eta berauek burutu genituen. Ondoren transkribapenak egin eta azkenik bideomotzak grabatzeko. Horretaz gain, hainbat liburuzken diseinu eta maketazioa ere egin nuen. Proiektu honekin amaitu ondoren, Forma Promo Komunikazio Enpresan lan egin nuen beste hiru hilabetez. Bertan, hainbat zeregin burutu nituen. Hainbat euskarri moten diseinua, bideoak, edukiak sarera igotzea edota ekitaldiak grabatu eta muntatzea. Ega titulua daukat, baita First agiria ere. Kotxa eta gidabaimena ere badauzkat. Harremanetan jarri nahi izanez gero, idatzi jatxenbarek.irizar@gmail.com elbidera, edota bisitatu nire portfolioa WordPressen. Mila esker zure erretagatik, ondo izan eta laster arte!